Jazz taldea sortu zen 2017 urtean, gure seme-alabek 3 urte egin zutenen ikastetxe honetan jetxi ginenez, eta hor atera zen ideia bat gurasona afari bat iteko. Eta afaria horretatik atera zen bazkari bat iteko ideia, baino gela osokoa. Eta hor hasi ginen, trikitixa emango zuen batek, eta nik bateria emango, eta Jabik esan zuen nik bajua badakit jotzen. Eta Ibanek eta nik gitarra, eta Xabike abesten. Orduan, baiezkoa eman genuen, hasi ginen abesti batzuk preparatzen, eta egin genuen gelako bazkari bat, luntxakin, kale jirakin, eta gero bazkalduta gero berbena bat iten eta denak dantzan jarri genitu. Esan genuen, bueno, eta zergatik ez dugu inauteritako zerbait egiten, eta ikusten genuen, inauteritako abesti asko doinuak eta bakizkigu, baina askotan letran kale egiten dugu, ezta? Kalia eta pentsatu genuen, grabatzea, 6 abesti grabatu, eta letra ikasteko, YouTubeen karaoke moduan jartzea. Orduan grabatu genituen abenduaren 15ean, eta hortxe daude, eta esan genuen, aurkezpen gisa eta inauteriei harrera ona egiteko, zergatik ez dugu kontzertu bat egiten. Seigarrengo mailako ikasle batzuk bertso batzuk bota dituzte, Bixente Gorostidik ere prestatu ditu beste hainbeste, eta baita ere izan ditugu dantzariak, eta guregatik gertu dauden beste musikariek, Jokin Garmendia, Garbine Berakoetxea, eta gero Xavier Valverde teknikaria eta pianoak inaundana. Asko lagundu digutena, dena borobiltzen, gaurko aktuazio hau. Abestik dien bezala eta karaoke modura jarriz, eta guk jota, guraso batzuk jota, horrek daukela ustet meritua. Ideia da urrengo urteako beste hainbeste abesti prestatzea, ezta? Azkenean Tolosako inauteritan abesti pila bat daude, guk 6 aukeratu ditugu, eta urrengo urtean segurazku beste 6 edo gehiago prestatuko ditugu, bai. Mila esker guztioi.